izaten duenean bere barru-barruan daraman zerbait eta neurri batean bere biografiarekin lotua dagoena, bueno, horixe kontatu nahi du, hori oso ondo kontatzen du batzuetan, baina gero, bueno, ez du sentitzen gauza gehiago kontatu beharra, fikzio gehiago egin beharra, eta batzuen karrera hor amaitzen da, eta nik gogoratzen ditu kasu batzuk, oso liburu importanteak niretzat, eta fuerteak, eta ondo borobilduak, baina gero egileak ez du gehiago idatzi, beharrik sentitu ez duelako. Zuk hala ere, honekin aseta sentitzen duzu zure fikziorako beharra, edo oraindik ere baduzu gogoa gauza gehiago kontatzeko eta asmatzeko. Ba, gogoa badaukat, eta ideia batzuk badauzkat, baina aitortu beharret beldur hori ere badaukadala. Zeren, bueno, oso lan potentea izan da, asko eskatu didana, eta asko eman didana, ilusio handiz egin dudana, baina esaten dut, horren historia potente bat, ez dakit inoiz, lortu ahal izango dudan, hori egia. Espero du baietz.